Zuek ezer ikusten duen emakumin kartzelan? Ba, nik juten izan, hemen... Gure emaztitxe bai, juten zinara, erutea lontzea. Kaspeko familia batean, intimidazioan ditxo neu juntxeak, gure den duzen izan, hane barru zinak eta. Hemen horrek... Kartzel izan, emakumin kartzeli bineo. Mine behatzen dut, 28an hasieran sortu zen hori kartzeli emakumin zako. Eta orduan hor kartzeli bere sortu zen. Hemen gerran pora urte asume beti bilurretan egotegiago alde batean. Bilurretan bisegian, gerrako kontukin. Eta orduan hemen berez, guk ez geukan areik kontatu egizebez. Da gaina ondarruke binorrezoan. Eta berez gentiaz izan bere borondatez, baretxe jateko zio zer eruten az izan. Orduan, askore eruten. Nire juten izan, domeketan arratzalin, lau batea zuten izan, paketeri duten gendun, amakipini jateko zio zer, arraine eta binite, erute araxe. Laguntzaile izateko lorreit. Ondarrutik, kaminu beti jutezin, beste batzuk euen eta behutezin. Jute ginean gu araxe, batzuai nire arrabi jutezan beste itxe bateko jateko erutea, baino gaztiagoa. Darek izatean, eurei lagate dutzen dela atin barrure sartzen mojak gana. Da mojak hartze bela eta eurak kontrolate benela. Ni juten itxana lagun bateaz, kanpoko ati zarreran, hartzezko solda jateko lagate gendun, akabo. Eta erute gendun jateko. Eta ondarrutik asko jutizien ara. Eta gero baitxe itxe ben, horrek, amake handrak, hori kontatu lortze ben, ez da bat, gugun mi jute ginen bandatu betxea. Handrak gero kun lortu izaben denporiaz, horrek emakumi batzu puntu eitzen da, ikisen jertzak eta eitzen da, olako gauzak. Ordu, gehiri eskuzen, jertzak, neurite arrabagazteite eskuzen neurrizak hartu, da lan erun, eta esan haulako neurrizak, haunen beste urteak azonek, olako jertzak egin, alogerazio zeko horratearen eurak, eukitzearen. Olantxek izan zen hori laburte iban, horrek, laburte ez, 6 urte iban horrek hartzeli horrek, berrota laur arte iban, da denpora hauzin. Ondarun asko prestazio olari. Hori izan presai laguntzen.